Aurreko bideoan ikasi dugu estatuaren ekonomia planifikatzeko aurrekontu orokorra erabiltzen duela estatuak. Bertan, diru-sarrera publikoak eta gastu publikoak bereiztu ditugu eta bideo honetan diru-sarrera publikoen xehetasunak ikasiko ditugu. Esan dugunez, estatuak baliabideak behar ditu ondasun eta zerbitzu publikoak eskaintzeko. Baliabide hauei diru-sarrera publikoak deituko die. Diru-sarrera publikoak 3 talde nagusietan sailkatzen dira: gizarte kotizazioak, tributuak eta beste sarrerak alegia. Eta baita, azpisailkapenak egiten dira talde batzuen barruan. Goazen banan-bana talde bakoitzaren xehetasunak ikastera. Gizarte kotizazioak langileek egiten dituzten diru ekarpenak izango dira. Soldata gordinatik diru kantitate bat gizarte segurantzari ordainduko diote, trukean zenbait onura izateko. Kotizazio hauek erretiroak ordaintzeko, ezgaitasunei pentsioa ordaintzeko eta gaixotasun edo istripuen bajak ordaintzeko erabiliko dira. Aurreko bideotan ikasi genuen diru transakzioak egiten diren bakoitzean estatuak diru kantitate bat jasotzen duela. Diru kantitate horri tributuak deituko diogu. Tributuak 2 taldetan sailkatzen dira: zergak alde batetik eta tasak bestalde. Zergak administrazio publikoei behartuak egin beharreko ordainketak dira. Zergapekoek zerga ordaintzaren truke ezerrez jasotzen dutelarik. Balio erantziaren gaineko zerga eta pertsona fisikoen errentaren gaineko zergak izango dira zerga nagusiak. Bestalde, tasak ditu. Tasak zerbitzu publiko bat erabiltzeagatik edo jarduera bat egiteagatik ezartzen diren ordainketak dira. Unibertsitate publikoko matrikula edo erakusketa publiko batean sarrera adibidez. Amaitzeko, beste sarrera batzuk jasoko ditu estatuak. Lehenak ondare bidezko sarrerak izango dira. Estatuaren ondasun eta zerbitzuetan jatorria duten errentak izango dira. Renfe enpresa publikoaren etekinak adibidez. Bigarrenak privatizazioa izango da. Estatuaren ondasunak saltzeagatik lortutako sarrerak izango dira. Adibidez, Telefonika edo Iberia enpresa publikoak saltzeagatik jasotako dirua. Amaitzeko, kapital transferentziak izango ditugu. Europar Batasunetik jasotzen diren diru kantitateak izango dira. Inbertsio proiektuak finantziatzeko erabiltzen direnak. Ikusten dugunez, estatuak diru sarrera ezberdinak jasoko ditu, bai gizartetik eta baita beste erakundeetatik ere. Esan dugu, diru sarrera hauek ondasun eta zerbitzu publikoak ordaintzeko erabiltzen direla. Beraz, hurrengo bideoan sakonki ikasiko dugu gastu publiko hauek zeintzuk diren.